ilazki miluze, hotela balitz, itxan hau, izango lituzke bost izar. Bost izar. Bai. Izar bat, lehiakiden gatik. Beste izar bat, zakuagatik. Ondo. Hirugarrena publikoagatik ere bai. Ondo. Laugarrena, oro argia lantaldeagatik. Eta bosgarrena... aurkezlen gatik, txalo dero bat, Ondo. Minok, Baina, apalak izan gara, ipatzen lehenbizikoak lehiakideak. Besteak beste, Mai eta Ainoa, bost izarreko lehiakideak, edo amaikakoak errekorra gainditu da, beraiek baitira orain, miluzen saio gehien egin dituzten bikotek ideak, alegia. Oso ondo. Mai eta Ainoa, amaika saio segidan. Gurean, pozik? Bai, gusta. Zuena da, marka, esan dakoa, errekorra utzi duzue, 1.318 euro ere eskuratuta dagoeneko. Non dago elmuga edo bat dago elmugarik? Potien, baina. Potin, egia da, amaika saio egin bai, baina zaku ez du eskuratu, Oraindik. Oraindik, gaur akaso? Akaso. Polita litzateke marka eta zakua egun berean egitea. Zorte hon. Laugarren eguna, harin esaten da baina 4 egun dagoeneko ataungo gurean nahiek bebai, horitzo jartzen moduz. Ondo. Ondo? Marka ospatu beharko da, afaritxu bat egazeo. Bai. Ja, baina lagun eginda gauzelako hemen danok. Bueno, esan dugu, anaiak badatoz gure zuhiltzailea eta gimnasiako maizua. Gimnasia egiteko prest, gaur be? Bai, venga. Ongi etorri, mutile. Eurra. Eta bikote berri bat, gurean, Ainoa eta Eneritz, ongi etorri. Aupa ondarru, noski. Aupa ondarru. Kuadrilako lagunak zuek. Bai. Ados, animatu zarete, miluzera nolatan? Bueno. Gagan astautan animalinan, ezan. Bai. Ja. Parranda bateko reto bat. Ados. Miluzera etortzeko bide asko parranatik abiatzen dira, noski. Eta erabaki onak izaten dira beti, 29 urte, 30 borobildu, eta bidaia egiteko asmoa duzue. Bai. Aurrez ere jendea etorri da asmoiekin. Hori ba. Urteurrenak ospatu behar dira, argi dau. Helburua zakua irabazi eta bidaia hori nolabait finantzatzea edo izango litzateke. Ondo, bidaia nora, pentsatu dugu, dagoeneko? Indixo. Indiara. Hori seguru. A ber, baguz, bai. Bueno, jungoa. Epiko edo aurreztu edo boti gazta. Hori da. Oso ondo. Bueno, bazorte hon, bikote, eta ongi etorri, Etxeko guztiak ongi etorri, 6 zar. Horbe bai, gebri begire. Ontxarte, asteragoaz. Claro. Aztu zaizulako, etxeko publikoa izarretan sartzie. Ja, esan dut publikoa oro harreza. Bale. Bai. Pareak, osatzen hasiko gara. Neskak pelikulekin egingo dugu. Jolas, filmak, nordu emaira, Maili, filmak izango ditugu. Alde baten, zuzendariekin. Lotu beharko. Euskal pelikulak izango dira. Guazan, denpora. Jon Garaño. Handia. Bai. Arantza Santesteban. Aupa etxe beste. Asier Altuna. Aupa etxe beste. Osondo? Lara Izagirre. Nora. Osondo? Olatz González. Ane. Arantza Santesteban. Ane. Denbora agortua eta eskerrak, akatsak ere agortzekotan ginen eta Jon Garaño, Handia filma zuzentzen idazten Aitor Arregirekin batera, Asier Altuna, Telmo Esnalekin indarrak batuta kasu honetan Aupa Etxebesten, eta Lara Izagirre, Nora lanean, 2020 urteko lana, 3 horiek ondo osatu ditugu, falta ditezkigunak hortik aurrerakoak, David Pérez, Ane lanaren egilea, Oskar Sarietara ere iritsitako lana erne, Arantza Santestebanena da 918 gau izenekoa, eta bukatzeko Olatz González eta pelota 2 lotu behar nituen, tira, lehenbiziko 3 sartu dira, eta 30 puntuz duetan. Oso ondo! Ze plan ona, sofan mantapien miluza ikusten, pelikuletxuet ikusten, Bioritz Oier, pelikula egon, sofan mantapien eta zeskatuko genuke, jateko? Palomitatzu. Palomita batzuk, pizza bat. Oierrek? Pizza bat? Gozoa? Chokolatea. Bueno, pizza daukat zuentzat, ondo? Oza txarra, Oiaritzu due, Maire? Pizza hauen bereizgarria den osagaia zein den,
asmatu beharko duzu, guazen, denpora. Hawaiana, Anana. Oso ondo. fungi, Champiñoiak. diabola, Antxoa. napolitana, Albaka. Ez? margarita, Margarita, albaka. Bale, Hori bai, mexikanoa, Aguakatea. oso ondo. diabola, Chorizoa. eta napolitana, Antxoa. Haupa! hori bai. Oso ondo. Hau pizza jana, hau puntu jana. Bestalde, margarita, pizza klasikoa, esango dugu, tomatea, mozzarella, oreganoa eta albaka, ondo lotuta kontzeptuak. Hawaiana, anana daramana, rap bat ematen du honek. Zenbat ez da bai da honen bueltan? Bai. Alde, kontra? Kontra. Kontra alde? Kontra, bai? Kontra, niri fruti sartu hor... Ja. Ez. Baina aukeran, besterik ez badago hori ere barrura, Bai, ez. Napolitana, antxoekin, honek ere... Hori ere... Zale bezain beste kontrako baditu, Diabola, eta honek min puntu bat ere badu, txorizo ere bai. Txorizu, bai. Bai, hori bai. Pizza. Mexikarra aguakate duna, babarrunak eta artoa ere badituen pizza. Kontuz. Argi bili. Eta fungi, txampiñoi ez betea, zoragarri. 60 puntu zuentzat. Haupa! Babarrunak eta artoa, pizzan. Bueno, izango die euren ere baltzak. Ez dakit, ba. Bai, frijoliek izango die, frijolito. Ondo, neskak pareak osatzeko momentua, pelikuletara joko dugu barriro. Baina soinu bandak izango ditugu, jolasteko hartuko dugun gaia, nor du, Neu. Maite? Hartu lepo Ainhoa mesedez. Bai, bai. Babesti ezagunak pelikulekin lotu beharko ditugu, soinu bandetatik atara ditugu, hau pasarte hon, guazten denpora. Vale. Tina Turner. Saturday Night Fever, Ez. Whitney Houston. GoldenEye, Ez? Venga, va. Roxette. Pretty Woman, Ez ondo? Ai. George Drexler. Ainhoa. Beti bai dira errazak proba hauek artistak eta ezagututakoan. Bai, bai. George Drexlerren oso fana, Jorge Drexler baita bera. Bueno, presaka irakurtzeak. Hori dakar, Jorge Drexlerrena da motozikletak gaineko egunkariak filmaren soinu banda. Al otro lado del río, eta bestelako Pelikula polita, ditu. bai. Celine Dion eta Titanic, My Heart Will Go On. Txirularekin ere zema dadiz, izorratu dugun kantu hori. Whitney Houston eta bizkartzaina. Horrela azten den hori. Bai, eta horretziko dugu. Bee Gees eta Saturday Night Live. Hori da? Roxette eta Pretty Woman, horiek ondo lotu ditugu. Eta Tina Turner eta GoldenEye falta ditezkigun. Baina bat, Ondo. sartu da, 10 puntu beraz. Kantuan aritu gara, bai? Ez abestu, ze abeslariren bat seguru gauri begira dagoena. Uff, izaten dira nahiko zorrotzak horiek, Orduan gu orain ere isil-isilik, lehiakideak bezalaxe. Ainhoa, hasiko zara dantzan? Bai, zegu isilik bai, baina... Geldirik ez da egon behar, proba honetan. Depora. esgrima, Oso ondo. Ze estilo, Ainhoa? bai. Aktorea, negar, pentsatu. Pentsatu? Oso ondo ari da, Momia? Ez. Psikologoa. Oso ondo. Hori bai. Digan eta guzti, erto. Izarra, izarruxoa. Izarra aizkorra. Izarri eskorra, bai. Ondo. Notak. Vale. Musika. CD reproduktorea. Zer da hori mai? Etxe bat, edifizio bat. Musika, diskoteka. Pertsona bat, gaizki, pertsona bat. Ez? Ondo da bila, Ainhoa. Karaokea. Kantatze filarmonika.
Harmonika? Bai. Monika, bai, oso ondo. Pilar Monika beste dute bata. Nire etxea nola daite zaio. Ja, etxe askotan, esaten zaio gala, oso akatxe datua da hori. Eta ondo, imintzakare bai, psikologoa aipatuta segituan egin du. Ondo, keinu hori. Gainontzekoak iruditu zaizkit nahiko apalak, esperientzia propio bat diot. Ni joaten naizenean ez aizatzen horrela. Zaten gehiago. Baina, ez dela ondo. Ondo, eta ze politxe, izarri eskorrari, izar usoa. Bai. Zederra. Bai. Zederra, neskak, lau, 80 Lau. puntu! Ioritz, Oier, bueno, Ioritz hartu lekua hori da, zalantzari gabe, bai. Egun ematean, Oier, hau aldatu daiteke dinamika hau, Ez diat uste. Ez, bale. Bai, oso gustatzen. Zugatik bada ez. Zolagarri, ba, eutxi dinamika horri, eta lortu puntuak. Hortxe kontzeptuak denbora. Aukeratu bat. Azkazala pintau, brotxa, esmaltea. Bai, Bikain. oso ondo. Aloa. Opa, taun. Pantanoa, estadioa, pertsonea zeok, Bale, bero. anfiteatroa, armaila. Bai, Ai. oso ondo. Ba, dita hiru, karrera, atletismoa, dopin, Bale, Ono. Pinue, adornok, girnaldak. Wow, Oso ondo. sekulakoa. oso ondo. Girnalda. Girnalda guan? Bai. Suertea izan dek batzuk. Eta, baina esan egin, da? Bai, Esan bai, gabe bai. zortarik ez dago bat ere, eta dopina ere... Ondo. Zuek legal etorri zarete hona, ez da? Bai. Bai, nahiko. Egin dizkigu probak? Bada espada, ez. Bueno, comprobamos. Laura, 80 puntu, oso ondo. Ondo, Ainhoa Eritz, zuetan, edo zuen artean, fama hau, zein je, imintziokata? Ainoa. Ainhoa? Neunu baina ez, fama ez. Bai. Ainhoa, bai, ez erantzun eta... Bai, claro, a muerte. Hori da espiritua, zarantzari gabe. Guazen, denbora. Kotxi? Para? Udaltzaina, autostop. Bale, Korrikan? Txoka. Txoka, ez da izerdan. Pasareli? zer da hori? Pasareli. Ati, zo zerragarrazu, zer ez da zer emoten. Ja. Ai. Ea marrazen. Korbati? Bai? Bikain. Bale, txoi bat. Arraine? bale. Espatarraine? Bai, Ondo. venga, denbori hau. Korrikanu. Eta bati, zeo sartu izu. Zer da hori? Testigu! Lekukoa. Ez. Relebu. Bai, Ai, oso bale, ondo. Ondo. Erto. Oso ondo, Ainhoa. Famau. Bueno. Famau. Esan baitugu, eta bera, bai, klaro. Bai. Erto neskak, Laura, 80 puntu. Ez ondo zabiltzi, Ondo. Itz askutua, gure hirugarren proba. Maik leku hartu, eta Ainhoak prestaketa lanak egin denak asmatzeko. Guazen neskak, denpora. Ego. Ipar. Esferan. Poloa. Zatia. Hemisferioa. Oso ondo. Eguerdian. Bazkaldu. Albisteak. Teleberria. Oso ondo. Erakarri. Urrundu. Metalak. Imana. Bale. Ura. Atxebio. Asko. Itxasoa. Gainezka. Uoldea. Bale. Patata. Negosia. Azala. Organikoa. Kendu. Pela patatasa. Ekintza. Zuritu.
pelapatatas abilitz dira. Eta gaina bigarren aldia hori esaten den hemen. Bai, eta lankidek ere ohartarazi digute hori, bizkor esan duzu. Pelapatataza! Baina bitz modura kontatu eta azken hori ezasartu beste lauak bai, hori bai. 80 puntu zuentzat! Tartean, hitz oso hemisferioa eta asmatu egin dira. Eta hau arrasto bat pelapatatas inoiz ez esango hitz eskutu bat. Zuek jakiteko hori, hau da abantaila txiki bat. Ederto, Joritz, oier zegoen txanda, Joritz badue, lekura, eta, bueno, aurrekoen zuen familia ezagutzen be, hasi ginen, hitz eskutuari eskerria gaur zer gertatzen den, guazten denpora. Antzaran, Eon. jokoa, Oka. bestalden, Partxixe. Oso ondo. pelikulea, Amerikan Beauty. promozioa, Zinea. motxa, Ez. laburpena, Paso. Bueno, egoaldek. euskitako, Betaurrekok. azalen, Krema. paso. WhatsAppa, Telefonoa. zer, Mobile. Hartu leku Joritz. Aplikazioa. Aplikazioa bai, orokorragoa behar genuen, baina partxisa eta krema oso ondo, Zoragarri, 40 puntu zuentzat! Ainhoa Eneritz, zegoen txanda izango da, nor due? Neu. Eneritz, hartu leku mesedez. Ainhoa, hor jarritako, berba, asmatu behar da, zehatza. Eta ia, hitz eskutura iristeko gai garen, guazten denpora. Kokotin, Koiarra. hotzaz, Bufandi. paso. Ure, Teie. makarrintzako, Egozi. sinonimu, Berotu. beste bat, Irakin. bai. Gabonetan, Turroi. entranti, Jamoi. beste bat, Gambak. beste bat, Esparraguk. ogitxin, Pate. Vale. mine, Tiritaza. buruku, Ibuprofeno. beste bat, Paracetamol. beste bat. Aspirini. Sorry, Eneritz. Ondo. Spirini! Aspirini, tio. Ai. Berandu, hor ginen. Bai. Bestalde, eta aipatu diegu anaiei euren biziaren berri izateko aukera izan dugula, haze menua, Ainhoa, zuen etxean, gabonetan. Bai. Agostinuk, Alantxen gero, esparragu. gabonak Bai, amaitzezunin, bakizu, ez, apunta biza, gimnazixute beste hau zauzitan. Segulakoa. 60 puntu! Markagailuak triboren berbetara joan aurretik. 180 puntu dituzte Larraul Azpeitian. Ataune 180 puntu gure anaiek. Ondarroan 150 puntu. Oso ondo. Ez da errezera bakita. Eutxi zegoenari, albada erreboteetan arrantza egin, etori guztia. Ondo dakizu ez egin. Maie, zeurekin hasiko gara? Bat hor lehenengo taula, denpera. Erratza pasa erronkarin. Erratza pasa nun? Erronkarin. Erronkarin. Seina egin. Erratza pasa erronkarin. Sorroku egin. Erratza pasa erronkarin. egordi, Igela, ultzaman. xaribaria, Erratza pasa erronkarin. Egordi. Igela, ultzaman. Legena. Iskanbila. Xariberia. Oiu, herrieta egin, txori herrin. Sokorru egin. Uskeria. Pegesa. Etxeko altzari eta tresna multzoa amikusten. Wow! Ondo. Oier! Eta behar duen moduan hausart amaiera aldera ere, demorarik bat ere galdu gabe. 5 kontzepturekin 50 puntu. Oso ondo. Joritz, bigarren tabla biatuko dugu, zeu erantzuten lehena, badator bigarrena denpora. Jantzia apaindura luzaiden. zuztrapiloa, Jantzia apaindura luzaiden. Jakala. Ainhoa? Jantzia apaindura luzaiden.
Tualeta. Ondakina. Sustrapilloa. Utzia, zabarra, bastanen. Jakala. Intzirika, lentzian. Enkaraka. Pertsona motela. Zopa. Martxan jarri, abiarazi, iparraldean. Plantan ezarri. Utzua. Ziterna. Bale! Ona! Ainhoa, berak hartu, Toma. ospatuko dugu. Egon puntu! Famau! Ainhoa eta zeu erantzuten. Bai. Orain hirugarrenan. Zeu hasi? Venga, eutxi, honi be, guazten denpora. Arrotasunez, mutrikun. Galanix. Idoiztatu hegoaldean. Iraindu. Nerbiorik, energiarik gabekoa baigorrin. Kampala. Gogaikarria, txaplata, goierrin. Elea. Mozkortu. Zebatu. Arrotasunez, mutrikun. Galanix. Idoiztatu hegoaldean. Iraindu. Nerbiorik, energiarik gabekoa baigorrin. Kampala. Gogaikarria, txaplata, goierrin. Zebatu. Ez, elea zen, Eta azken hori ere entzun dugu, okerra zen, beraz taula honetan, punturik ez dugu banatu. eta markagailuak honela geratu zaizkigu. 180 puntu bildu dituzte. Maiik eta Ainhoak, Ioritzek eta Oierrek, 230, Ainhoa Eneritz, 250, osondo. Hauxe da mi luze, errealitate gordina askotan, Mai eta Ainhoa. Berriz ere txalo, errekorra gainitu Hau baitute. pastuek, 11garrenez, izan dira, 11garrenez aritu zarete gaur gurean, asmoa, alako batean, ja, zakua irabazea ere bazen, eta tribuaren berbetan, kanpoan geratu gara. Bukatu da abentura, Mai, ze ahoz zaporerekin baina. Jo, pena. Pena? Bai. Baina errekorra ere gainitu duzu, Ja, baina gozakoan egenun. Ja, egia da, eta gogoraraziko dugu, zakurik ez, baina saio pilatutakoari esker, 1.318 euro eramango dituzuela etxera, eta makala. Ainhoa, hasi gara eta daukagu. zakua irabaztea ez da irabaztea, miluzen. Hori da. Gauze asko da, Gauze asko miluzen daude, irabazteko. irabazi. Egin duen baita aurkezti, 20. programa. eta Hori dana Ja. bai. Egon Ainhoa Mai izelan ibili zarete, miluze mundialak zaretela, erakutsi duzuelako. Bueno, Ainhoa, zer, txekuketa animatuko duzu etortzen eta Bai, dena? noski. Orain Egia esaten, lekua utzi duzuela aprobetxatuz, batez ere, ze orain arte ez duzu bat ere lekurik utzi. 1.318 euro, asmoak eta finkatu ditugu dagoeneko? Maiik esan du misterio bat, hola, Bai. ez dakit. Hau, pasue, Animo, neska! Mai eta Ainhoa agurtu, esan dugu errekorrarekin badoaz, eta orain bigarren fasean zailkatuta Ioritz eta Oier, veteranoak zabete miluzen. Bai, aurretik bili ginenen ez ginen izan, inoiz ez ni, eta ez beha bete. Ah, ez, eh? Beti bigarrenen gehiago ginen. Eta biturain, eredu emoten, besteak beste Ainhoa eta Neritzi. Bueno, ez duzu behar, Pues, edo bai. esan Bai, dugu. beti ikasten da. Referentik beti. Beti etorten da ondo. Ondo, zerotik, hasiko zarete, ederto. Eta definizioekin gaur jolas berezia daukagu gainera, badakizu tarteka etxekoi erronkak ere luzatzen dizkiegula, duela gutxi aipatu genian Euskal Herrian instituzio hain garrantzitsua den kuadrilaren bueltan, jolas bat antolatu nahi genuela, eta hortarako kuadrilen izenak eskatu genituen. Kuadrilen izen horiek hartu, eta definizioetan jolasteko aitzakia modura baliatu ditugu. Eurenak? Nola da, kuadrilen? zu kuadrilaren izena? Izenik badau? Gurek ez? Guren. Bai. Ez? Bat ere? Ondarrun? Gu alako xiga. Gu alako xiga. GAG. Gag. Atxebaik. Gag, gu alako alako xiga. xiga, atxebaik. Gag. Bueno, tankerakoak, definizioak alegia, jostari xamarrak dira gorkoak. Zuk ere jolas egin, bai? Vale. Bega, Joritz, zurekin hasi darduan, badator lehenbizikoa, denbora. Eusko labeldun kuadrilla. Bai? Bai? Klasikuk ez. Klasikuk ez? Kokuak. Ez? Kastakuak. Bai, hori bai, oso ondo. Gurasoen amez gaiztoa diren seme alabak. Etxekalte. Bikain, zazpi neska borrokalariren batasuna. Ima... Borrokalariak badira. Zazpien artean egingo dute
Iraultza. Iraultza, oso ondo. Legazpiko kuskuseroenak. Kuskuseroak badira. Aixuak, hausuak, atxuak. Atxuak hori bai. Urrezko nesken kuadrilla. Golden. Golden, oso ondo. Estropozu egiten abilak diren lagunak. Baldarrak. Baldarrak. Eta espero gabe goizeko seiretan etxeratzen direnak. Bueltaska. Bai! Baina denbora, aztanpo. Oso, ondo! Joritz Hierro oso ondo, harrapatu duzuelako. Egin dugun jolas hori, hau pastuek 60 puntu. Ainhoa, Eneritz, zuentzat beste hainbeste? Akaso aterako da gu alakosik ga? Kusiko dugu? Lehenbiziko Ainhoarentzat, bigarrena Eneritzentzat, ados? Ea ba, denbora. Komuneko hilara kolapsatzen duten hoiek. Txoroak, txorotak, Bai, txom... ez, Bai. Txorrotak. Hori bai, txorrotak. Igande arratsaldetan kartetan aritzeko batzen direnak. Kartetan. Musa eta... Ja. Enbidotarrak dira. Urteak aurrera doazela onartu nahi ez dutenak. Beti gazte. Beti gazte oso ondo. Beti elkarrekin dabiltzan gaztetxoak. Elkarrekin. Artalde. Bai, oso ondo. Atletiken partidarik galtzen ez duten huliganak. Lehoiak. Bai? Bai? Meak. Lehoikumeak oso ondo. Festa guztia izu ematen diotenak. Oso ondo! Oso ondo! Ez da duten akatsik inoiz gure txartelatan, baina bat topatu dut. Ez da baizan. Urteak aurrera doazela onartu nahi ez dutenak beti gazte. Ez onartzen dut, beti gazte gara ala ere. Lau, 40 puntu! Ezer! Beti gazte. Beti gazte, hori da. Dena, espiritu kontua baita. Claro. Eroglifikoak. Ze pasa da, 60, 40, gehiago nahi zuie, claro. Sokatiran tira izateko, tira egiteko materiala izateko. Bale, mutilek, zeukin hasiko gara. Bat hor lehenengo denpora. Zein talde ikusi nahi duzu? Katamalo. Oso ondo. Goikoa irakurriko dugu, otari kenduta kata, eta txori malo bara txori kenduta, malo, kata malo. Tamalez ja ezin da. Baina ze derra, Kantuak entzuta ditugu. Bai, sopolitak. Ondo, Joritz bai? Bai. Oier zer? Ni konzentrautan, ja. Eman, animo. Dinot, oier ondo, egon zara, Joritz deratu bale. Ondo, bale. Bigarrena, denpora. Saltxarekin nahiago dut? Saiaskia. Saieskia. Bai. Bueno, hasieratik ondo zegoen da etxekuekin jolasteko gehiago. Saia, sai eta eskia, saia eskia. Oso ondo? Tobier nahiko isilik. Zetako. Lana bana dut da, batek asmatzen duena beste isilik, hori da. Bueno, bai hirugarren eroglifikoa, denpora. Nolakoak dira zure semeak? Alperrak. Bai. Baina... La nota izpiluan alderantzuz irakurri behar da. Al eta ferrak edo perrak. Ondo, alperrak. Baina egin behar da eroglifikoa jarraituta, Joritzek egin du erantzun. Nolakoa dira, alperrak. Pixka bai. Badira, Eta bierrenak? Nere semea dek munduko buena. Bai, ze polita. Bueno, zuek lasai. 80 puntu, txaloro. Aitak bihotza zabaldu horrela, eta ez dugu, errepikatzen ezake, nire semea da munduko? Nire semea da munduko, hobe. Hori zen. Urrengorako, ados? Asko sobeto ja. Zoragarri. Ondo, domino efektu asko sobeto. Neskak, eroglifikoek. Etxetik eta, gustora? Bai, txetik bai. Txetik bai? Emetik hemen. Baina eneritzainoa ja eroso zauzibe, bai. Bai, ja lehenengo ez da errezena bez, baina ja hobeto. Bale, lehenengo eroglifikoa da dator, denpora. Krema berri bat aurkitu dut. Faziala. Zer, zia barruen zer? Fazia pistola. Armazian. Farmazian. Hori bai. Panota. Eta arma bat zian, farmazian. Ona. Ondo?
polita izan da fa eta fia ikusita esan du. Faziala. Kremoaz izango da. Ondo. Bale, batetik bat. Bigarna dator. Denbora. Non egin du txoriak abia? Ko, berde, pigo... Ez. Non egin du txoriak. Non egin du txoriak abia? Zer dago? Ko, eta pi, ka, Vale. o, pe, i. Se falta engako. Naranja. Ai. Kopan. Ez. Batzutan, jolas egin behar du, piko ondoan. Bai. Non egin du kabia be bai, kopin, pikondoan, batzuen tarteka, batzutan goian, beste batzutan bean, egiten ditugu nelako ariketak be bai. Ainoak esan dugu. Bai. Ados. Eroglio ezagutzeko gogoz egon nahi. Bai. Gainera, nor da eroglio? Bai, gero presenta. Hemen beste arrazoi bat. Gero kontu esketa joateko. Ainoa, batuts, zure alde, beraren gana zuzenien erreklamatzeko. Zalantzari, gabe. Venga, hirugarren eroglifikoa, denpara. Nongoa da zure familia? Be, Bai? mungia. Zer da? Mungia, koa. Ez. Mundaka. Bekue zer da? Muoina. Zer da bekue? Beiku. Zelaia. Bestera batera? Mularra. Zer Mubelarra. animali da? Kirikinu. Bestera batera? Trikua. Trikuarra, claro, kirikinu. Ja, bai ondarru, eta Ondarru, Euskal Herria, triku, hau luzera. ja. Mu, triku. Trikuarra zen, mu trikuarra. Berriz ere mutrikoarrak hemen lana ematen, Bai, Ondarrutarrei. Dena, Ainoa. Be? Ja, ez que, juren gazta. Baina oso, azkenean izan dira, bakarra asma duta. Ondo, 30 puntu! Zora, Garri, esaldi bihurriak orain, Joritz eta Oier. Etxeko txikien alde, munduko honenak baitira. Akatie Danak. Ea ba, guazen, denbora. Handiagoa, Ez? zenbaki ez mintzatuz, zero baino, zero baino, handiagoa, handiagoa. dena. Bale zuek, hau zuek. Zora, Garri. Ondo? No. Lemitikoa, erraz, doktore, Bai. pausaz. Bale. Zora, Garri, ea bokalekin, ala moldatzen garen. Denbora. Ez, aurretik bokal bat. Itxurakeriarik gabeko pertsona baten ezaugarria izan daiteke. Hau zuek. Eta ni lagundu nahian atzetik, eta ezin harrapatu zuek. Oso ondo. Segi horretan ba, hirugarrena antolatzeko txanda orain. Denbora. Gizakiaren eskuak, sortua, ez, da, gizakiaren eskuak edota hezkuntzak sortua, Ez den hori. ez den hori, da. Hau zuek. Bitan, zale lanean, Zora, Garri, gure anaiak, oso ondo. beste bat, bokalekin eta laukotea osatuta izango genuke. Joritz, Oier, denbora. Aurretik bokal ba? Edari ez, mintzatuz, gaurko, ez daka, geroko, dake, giroko, temperaturaren, dagoenari esaten zaio. temperaturan dagoenari esaten zaio. hori bai! Bai. Ez da ikua zu zorrotz jartzie, ondo dau. Bale, ondo gehi puntu. Ni zorrotzan, Zenbaki ez mintzatuz zero baino handiagoa dena, itxurakeriarik gabeko pertsona baten ezaugarria izan daiteke, gizakiaren eskuak edota hezkuntzak sortua ez den hori da, edari ez mintzatuz, giroko temperaturan dagoenari esaten zaio. Zer da? Naturala. Naturala. Komo dina jokoan? Oso ondo! Oso ondo! Bairak ustaldia. Naturala. Ataunen, ederzo. Natule, hori ondarrun ere. Naturala. Naturala bai? Bai, hori bai. Bai, hausten nuen, baina norbait oso naturala ez denean eta, zaio esaten, bueno, izildu bengo, nahiz igual. Natule, ez da natule, ez da, ez da natule. Ez da naturala. Ez da naturala. Abai, barkatu, hitzak asmatzen ari naiz. Zaldi bihurriak orain. Nagoen isilik, eta datorrela lehenbizikoa. Denbora. Urrunean. Ez? Ekialde. Ekialde. Urrunean. Urrunean.
Du. Jatorria. Jatorria. Zuaizka. Lore. Lore zuriak. Zuriak. Haupa neskak, oso ondo. Horri. Bokalak orain. Ea ba, guazen demora. Alfabetoko. Bai? Hogeita zazpi. Letretako bat da. Letretako bada bai. Vale. Ondo gabiltzen. Erra. Ea hirugarrena. Ze arrastona, Bai? Denbora. Berariaz. Ez. Landare. Ez. Ostoak. Ez. Infusioak. Infusioak prestatzeko. Berariaz. Lehortutako. Landare ostoak. Landare ostoak dira bai. Vale. Guztiak maten ari. Bai. Eta ea bat ondo esaten dudan, haringa ingan. Hori bai. Venga ba. Ozen ariketa gora biltzera orduan. Bokalak denbora. Zazpi. Zapira. Zazpi. Ez da zapi. Zapore. Eta aroma desberdinak Bai. izan ditzake. Aurretik bokala? Adore. Ez da A. Edari berezi honek. Edari? Bere honek hori bai. Ai! Haupa neskak. Dana, 120 puntu. Lau asmatuta, ekialde urrunean du jatorria, Zuaizka Lore zuriak, alfabetoko 27 letretako bat da, infusioak prestatzeko berariaz lehortutako landare ostoak dira, zapore eta aroma desberdinak izan ditzake edari beronek, zer da? T-A. Ikus ezagun? Oso ondo! Komodina, neskak, haupa zuek. Eta teinak aktiba ditzala, gorput guztiak sokatirara baigoaz. Eta 270 puntuta komodina ataunen, ondarrun 190 puntu, eta komodina. Ba, sokatirara goaz. Aldetxuek markagailuetan, baina, hemen ez dago esterrero bakita. Neskak, erantzuteko prest? Bai. Zeuk hasi. Guazen, denpora. Noiz jokatuko da emakumeen futboleko urrengo munduko txapelketa. 2004. 23, hausten. Zer dira komikietako Milu eta Idefix pertsonaiak? Txakurrak. Oso ondo? Joritzoier, denpora. Zein hiriburutan du egoitza Euskadiko Orkestra Sinfonikoak? Bilbon. Donostian. Zenbat graduko bira eman duzu zeure buruari buelta osoa eman badiozu? 360. Oso ondo. Neskak, denpora. Zenbat lore izaten dituzte kaktus loredunek? Bat. Oso ondo. Mutilak, guazen? Denpora. Pello Vicente ohartarazi zutenez, zer harrapatzen da edan ezkero? Moskorra. Bai? Nesken txanda orain, denpora. Zenbat irlak osatzen dute Zelanda berria? Bi. Bikain. Ataun, guazen, denpora. Aur literaturako zein pertsonaia ilegorri sortu zuen Violeta de Nou idazle kataluniarrak? Pipi. Pipi. Teo, nola du izena euskarazko orainkari digitalak? Komodina. Zuzeu. Ondo. Dugu komodina. Ez ustean, okerreko erantzuma bota, tartean denbora pixka bat ere galdu dugu, 53 puntu giaz egin digute. Listo, hortarako. Dago komodina, geratu da denbora, sokan norabidez aldatu. Ainhoa Eneritz, aurre hartuta zabitzate beraz, eutxi puntuei. Guazen eskak, denpora. Zenbat pedal ditu auto automatiko batek gidariaren oinetan? Bi. Oso ondo. Mutilek, denpora. Nola du izena Avatar filma gertatzen den ilargiak? Pandora. Oso ondo. Neskak, denpora. Zein koloretako kapela du Txano Gorritxok udaberrian? Gorrixe. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zein hiri izan da Olimpiar Jokoen egoitza 4 aldiz? Atenas. Londres. Zein barazki nahazten zaie babarrunei edo odolkiari? Azea. Vale? Aza edo azea nahi duzen moduan, baina zuzen erantzun da, 30 puntu. Jontzaizkigu kasu honetan, 45 segundo aurretik, Ainhoa Eneritz, komodina ere badaukazue, garrantzi handiko elementua, erabili ondo. Guazen, denpora. Zein da pilotak abiadura handiena hartzen duen kirola? Zesta punta. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zenbat hizkuntza dira ofizialak Ipar Euskal Herrian? Bat. Oso ondo. Nesken txanda, denpora.
Zein hiriburutan dago Artium museoa? Paso. Gasteiz. Gasteizen paso izan da lehen erantzuna. Euskarazko zein esamolde laburtzen du AMZ-ak? Asko maite zaitut. Oso ondo. Mutilek denpora. Estatu Batuetako ze presidentek utzi zuen kargua Watergate eskandaluagatik. Nixon. Bale, Nixon. Neskak denpora. Ze instrumentu jotzen zuen Ixiar Orejak Maixa eta Ixiar bikotean? Panderoa. Oso ondo. Mutilek denpora. Nola du izena Itanoa ikasteko sortu duten aplikazioak? Paso. Apai, buruan zer jarrita ibili behar da munduan? Txapela. Bale. 6 segundo, falta dira. Gogorarazi beharra dugan, neskak? Bai. Bai? Bueno, komodina gugazue. Bai. Erabili mesedez. Entzunengo galderite beroko. Guazen denpora. Zenbat uhartek osatzen dituzte zeroe uharteak? Komodina. 18. Ondo ari zen Ainoa, aurrena galdera entzun. Gero erabili. Ondo. Mutilek denpora zer banatzen zuen Berlin bitan 89 aurretik? Arresik. Bai. Eta harresiaren bi aldetan, soka ere, gerturatzen ari zen, baina azkenerako Joritz eta Oierrek 213 puntu. Ainoak eta Eneritzek 257. Gorte, Joritz Elder, veteranoak zarete ja miluzen, eta plazer handi izango da, hurrengoen beste bekin bat egitea, ondo? Bai, Oso ondo. Gustora? Bai. Hurrengo arte! Gaur iritsi! Maigainan sekulako kolpea jo eta finalean dira Ainoa eta Eneritz. Ondarrutarrak bejondo izuela, neskak. Eskerrik asko. Ze okerrez banaiz, Eneritz, zuri amonak santzitun zerbait. Bai. Zaztan berai miluze asko guzteten gakola. Eta berak zailkatzen da bela miluzeko partaidik bi multzotan. Batzuk listuk, eta bestatzuk graziozuk, lehengo kunkala juten dizenak. Eta gu ginen ala graziozak ezaskun. Así que haume, musandi bat. Amuak baizakin! Hombre, Amuak baizakin bai. bizimo du zelako da. Baina haume, izena nola du? Miren lore. Miren Lore, hau dira graziozik, baina bizkorrak ere bai, Oso bizkorra gainera, 257 punturekin zailkatu zarete finalera. 257 euro, baditugu, Patrikan, dagoeneko. Gehiago nahi, noski? Hombre. Eta hortarako zakuan prest, 10.600 eta 259 euro. Asko, Eskuratuta, mumari, ez dakit, zoze horroparitzeko moduen, Zoze handixe, bai. Zoze handixe, bai, izan bide moduen. Musika zale? Bueno, Bueno, salek bai jakitunez. ikusiko dugu. lehen joten genuen Euskal instrumentu. Herrian geratuko gara, Nafarroko bortzirietara joango gara, bera herrian, badagoelako fenomeno oso kurioso bat. Zema musikari. Herri txikitsu izan da, ze talentu du musikariak. Egoten diren bertan, zakoaren bilagoaz. Gaurko ere muak. Joseba Irazoki, Petxi, Estitxu, Pinatxo. Esan dugu, beran egingo dugu geldialdia, 3681 biztan lebesterik ez ditu, baina handik, atara bidera azken urteetako musikari bikain asko. Ondoren mailan azalduko den kontzeptu bakoitza musikari hauetako batekin lotu beharko duzue. Zabala izango da, iazterekin lotzen duzuen. Guazen. Aton Rumba. Aton Rumba taldea. Irazoki, Petxi, Estitxu, Pinatxo. Irazoki. Tumatxak. Ai, hau bara irela edo Peti edo Joseba Irazoki, baina... Kanta bat uste dut, baina ez da señora. Ipini Joseba Irazoki bai, baina ez que ez da Frankenstein. Irazoki, Petxi, Pinatxo, euretako batekin lotura zuzena Frankensteinek. Peti. Zentsura. Hau Estitxu Pinatxo katara bentze direla pentsatzen dut. Noiz Hall. No pensate
Ez da, ba, eske bestik ez dut joz imaginaten ingles eta ez da, ez ditxu pinikope bai. Haize gorri batek. Ez da, kanta baten izena izango da. Bai, hori pentsara nauk, kanta izan izango da. Beti piniko. Bai, ez. Pero Joseba, beti. Pinipet. Beti. Ez da, ez esan. Atzanara, ez? Anari. Anari. Anarik zozeina ze kantaten dago. Anariaz jokora igual Joseba Irazokik. Ba, venga, ba. Ba, Zemuz, neskak? Jakin, ez da batik. Zentsura, ez ditxu pinatxo katara ben zedirela pentsaten dut, baina bestik, eske... Apurtxoat usaimenetik behibili zarete? Usaimenetik be bai? Bai. Ia zer izan daitekeen? Aton Rumba talde baten izena, Tumatxak esate baterako telebista saio baten izena. Joseba Irazokirekin Aton Rumba? Tumatxak? Atom Rumba taldeko gitar jolea baita Joseba Irazoki eta ETV bateko Tumatxak saioan, euskarazko kantuen bertsio bereziak egiten zituen Josebak. Zentsura. Estitxu Pinatxorekin lotu dugu, zuzena da? Osondo. Musikaren historian zehar, zentsuratu izan diren 10 abesti bildu zituen bere azken lanean. Isilik daude Harriak izenekoan. Frankenstein ikuskizun baten izena da. Petxirekin lotura egokia da? Osondo. Ana Galarragarekin batera, sortu duen azken ikuskizuna baita, hitza eta musika uzartzen dituzte. Errezitalde mutante moduko batean, Frankenstein. Trukaki agertu da. Aukera daukazue baten bat. Lehen saltatzeko. Ez que... Ez que bai, ja dudati danak, así que ez dugu aldatuko. Segero gaina txartu aldatzen maro bazarratuko, así que ez. Bai, egitera. Talde bat, disko bat, kantari bat. Ditugu hor, trukakirik ez dugu erabiliko. Ez que... 10.649 euro jokoan. Ez dutza, irurako mortxak. Nik lagune, ba. Bai, listo, alantxen lagako. Anari, ezagutzen duzuen, oski? Bai. Anarirekin zer izan daiteke? Edo taldean jo, edo kolaborazioaren bat edo? Hau xe pentsaru kolaborazio bat ere izango zen la, baina... Ez que azaber. Kolaborazio bata Anarik egin duena 3 hauetako batekin. Irazokirekin, zuzena da? Petxirekin egin zuen, Anarik. Epe bat egin zuten elkarrekin 2003an. Noiz Paul Petxiren lehenengo taldearen izena, haize gorri batek Pinatxoren lehenengo diskoaren izena. Baina ez da marka makalan eskak, Ainhoa eta Eneritz gaur bertan iritsi eta finala konkistatu, 247 euro irabazi ditugu. Eta argi dago, graziozik, baina bizkorrak ere bai, dejo nahi zuela neskak. Etxeko guztiei iztitak egin urrengo milustrako zauzan jogongo gara, gabon!